Hura da, gu gara. Nola kudeatu uolde arriskua? Uoldeak gertakari naturalak ditugu. Baita errepikakorrak ere. Ondo kudeatzeko bide bakarra. Bat, prebenitu. Ez dezagun eraiki, ibaiak oraldietan bere egiten duen eremuan. Bi, babestu jada ibaitik gertu eraikita dagoena. Ibaiari ahalik eta kalte txikiena eginez. Hiru, gero eta hobeto aurreikusi egingo duen eguraldia eta nola erantzungo duten ibaiek. Lau, babes zibilarekin lankidetza estuan jardun, herritarrak ondo babesteko. Bost, aurretiaz izandako uholdetatik ikasten jarraitu. Eta uholdeek kaltetutako herritarra ondo hartatu.